Bueno, hemen txegaz, Ander Lakaz, aurreako jugadoriaz. Gaur debuten jau onzen izanan, titular monun. Hemen salupen, aurrerak jogatura ben partidun Hernanin kontra, irabazin jau, irutxegi. Hemen txeak hau, Ander Laka, aurreako jugadori adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Ander, zeizonan lehen da bizi. Bai, eskerrik asko. Bueno, izan da hau partidu, zautzako espeziala. Lehenengo partidu izatez azena titular, lehenengo gipun. Partidu bastante horrak dominaon jau denpora guztin, eta Hernani ionda apurado, pizkat espeso, da, bueno, beste 3 punto poltzikure. Bai, egizera, zeu esazu dana, aziratik egu gaurrean jau, eta biharre minutunero, 3 gola sartu dugu, eta hortxeia partidue aldatz berutz ipini asko egin esan. Gero atza beste bat sartu dugu, eta iselako gero atzetik ise zeuan jugada baten penalti sepitazku, eta hor gauza komplikaten aziriz. Eta biharren zatixan, intentaro bide barrinetik segi etxi, eta bueno, resulta guai aguanta itzau, aztu azte bai deskantzun aurretik egola sartu duguela, da horre bizka tranquilidadien Mosku. Eta biharren zatixin, urten dugu ondo plantata eurak ez da behin egiz esan partidu guztien ise. Eta gero eurak biharren sartu be falta baten, eta gero azkanine podur gauan. Bonu lehenengoko partidu izan da, bizkat ekilibrao hortxe ion da dana sententzi izata. Lehenengoko bi aproximazio nintzen biharren minutun eta 9 minutun. Bai, Ander Preton jugada baten bitxartez, eta gero zeuri Ander Preton pase batea, gero Hernanikuk gol bat sartu dabe penaltize, da hortxe jugadan bitxorlekun berre entrenadori espulsara da hortxe ion da zeuen dominizu, depeapa, eta deskantzu baino horina, 3 gola sartu zuen, da Hernani oso espeso. Bai, egizera hori, eta txarrenara oso espeso onda, eta partido honikin bi gol sartuzkule, eta azkanin partidu bate tranquile ez duela irabazten. Baina, bueno, intentako hori hobetzi, eta bideo nahi segi etxi. Biharren partidu izan da, ez da zuen morun, bizka relaja izaze, Hernani ion da oso nervioso, aunque eso eukizu ez zeuen okazinoik. Hernani ion da igorren porteire horra beire como la desesperada, aunque eukirabe euren premisu, amaos minuto faltan, hor falta barin bitxartez, da baina ez dutze askoako zerbiu, da atzanin 3 puntuk zeuentzako. Bai, hoxera importanti azkanin, nahi eta partidua ez du irabazia atzanin, 3 puntuk etxingat durizela, eta horretxe bidea izegin bitzagu. Etxitik ezin jabe puntuk eskapa, eta gero kanpun etxin duen bardine intenta, baina importanti irana etxin ezin jabela puntuk eskapa. Urrengo partidu dakau Rintxerpen kontra, Don Boskon, bertan Pasaian, da horra junbigaz, danemotea, amengo arpei bardine erakustea, eta garaipen bateaz aparte, kontento etortzea, eta a seguir sumando. Bai, egiz izan irabazti importantire, baina arpeiona eta itxura ona emotiba hori importantire, eta Trintxerpe baki hau danok ekipo gatxe izan gorala, eta baina duen dana ingo. Bueno, Ander Laka, eskerrik asko eta zortze hon. Bai, eskerrik asko zeuri.